babestu eta busti daukagun umean, sentimenduak jarri beti erdigunean, bizi maitatu eman unean, sortu dezagun behingoz askatasunean, mundu berri aske bat aniztasunean. Bueno, eguerdi ondan hori, eta nila joan aitekez hemen dago, ez? Laburbilduta zer den agenda. Bertso batzuk idatzi nituen, hitzaurreko, aurtengo agendan, zelako mundua gura duzu, eta bertso hauek, Ainhoa Zuloa gero musika irakasleak, Inazio Zubizarreta Igorreko irakasleak bidali zizkidan, irudi hauek, eta orduan, esan nuen, hauek, Jesus guri dira eramango ditut, ibilbidea ja borobiltzeko. Hau da gure agenda, ez? Hartu berdote ia jauzi handirik ez dagoen. Bueno, lehenango, gehienok badakizue, arratian ondabe, baina bada espadabe, kokatu egingo dut, bai? Arratia Euskal Herriko ipar mendebaldean kokatuta dago, eta egia esan, hor agertzen diren udalerriak, Arantzazu, Areatza, Artea, Bedia, Dima, Igorre, Lemoa, Ubide, Zeanuri, eta Zeberio dira Arratiako eskualde osatzen dutenak, baina maitasunez eta gertutasunez, Zeberio eta Orozkorekin ere beti izan dugu harremana, eta eskola agenda honetan, Ubide kanpoan gelditu zen, badakizue Barazar, Ubide apartetxo gelditzen dela, eta eskolarik ez dago, hangoak legutiora joaten dira, orduan Zeberio sartu genuen, txubelasoak onartu genituen. Eta Zeberioko herriak ere, Zeberioko eskolak ere parte hartu du agenda honetan. Hau, dana uztartzea, batzea, lan nekeza izan da, eta lehen aipatu dute Jasone aldekoa, eta Jasone aldekoak egin zuen aramutela hau, saretze hau, trinkotze hau, uztartze hau, zelan 9 eskolak proiektu komun bat behar genuela, eta berak elkartu gintuen, eta hilero elkartzen ginen, agenda edo artefaktu txiki hau ateratzeko. Eskerrak ere, Nerea Markesi, diseinua, gure irudiak, papelera eroatearen, eta hain irudi zoragarriak askotan sortzearen. Eta eskerrak ere, Arratiako mankomunidadeari, Gorbealde alkarteari eta Begitu aldizkariari, haien gabe, haien laguntzari gabe, hau ezinezkoa izango zelako. 23 urte dauzka agenda honek, 2000 urtean. Guk orduan uste genuen mundua amaituko zela, 2000 urtea klabea zen. Batzuk jaio ere, ezineten egongo jaiota ere, baina guretzat klabea zen. Eta 23 urte, da orduan norbaitek sinistu behar du proiektuan, 23 urtean, atzera aurrera hauetan, eta gizarte hau zelan aldatzen dabilen, honekin jarraitzeko. Eskerrik asko, Jasone. Eta guk helburu nagusi bigen euskan. Da lehenengoa zan, Arratiako kultura, ondarea, pertsonak eta euskara balioan jartzea. Gure eskualdea balioan jartzea. Eta bigarrena zan, ikasle irakaslea familia ibilbide horretan sozializazioa ahalbidetzea. Honek, artefaktu honek, ez dakizu zelan balio duen gerturatzeko, familiengana heltzeko, erakundetara heltzeko, sare bat sortzeko, eskualdea elkartzeko, ze askotan, naiz eta eskualde berdinean bizi, Zeanuriko bat eta Dimako bat apenas ez dira ikusten
Ba honekin, elkartu egiten gara, batu egiten gara, eta proiektu komun bat daukagu. Eta zergaitik sortu genuen hau? Ba, oin Jon Moya dabil bere kantu berri bat gara horrekin eta gogoa. Bizitzeko gogoa daukagulako. Tordan sortzen ditugu gauzak etengabe. Jonek ondo aipatu du, sortu eta sortu eta sortu. Ba bai, sorkuntza behar dugulako, irudimena behar dugulako, eta etengabe moldatzen gabiltza datorrenera. Urak handi datoz, emeti datoz, eta gu moldatu egiten gara. Baina, olako magia dauka euskarak, 500 urte eta gero, Jesus Guridi plaza honetan, kopla hau, heldu da onaino. Nork ekarri du? Ba, guk ekarri dugu, gure agendak ere ekarri du. Eta, esan duguna, ez lehenengo eta behin esan duguna, horretarako lur bat sortu behar da. Beha, lurra esaten dugunean, gure lur bakarra momentu honetan euskara da. Elkartzen gaituen lur bakarra euskara da. Orduan, oindala urte batzuk, sortu genuen agendari izena eman genion euskara da gure lurra, gure ametsen herria. Eta horrekin, Juan Manuel Etxebarria, Severoko ikerlari eta irakasleak testu bat idatzi zuen, testu hori moldatu, kantu bihurtu, eta gero ikasle hori bat, nik umetan izan genuen ikasle batek kantatu egin zuen. Txatal bat jarriko dizuez, hemen denboraz gabiltza espres, denok. Bueno, honena da Jon Sarasoren estiloa, PowerPoint gabe, ez dago akatsik. Horrela zibarko du nik ere. Beti da zoragarria, euskara da gure lurra, gure ametsen herria. Euskara da gure lurra, gure ametsen herria. Bueno, testu bat, Juan Manuel Etxebarrian testu kantu bihurtu, eta ikasle hori batek kantatu. Ikasleak gertuago daudelako beste ikasleen gandik gu baino. Orduan, Maria Atutxak kantatu, zabaldu, eta umeek gertuko sentitzen duten persona bat, arratiakoa, hor daukate, erreferente, eredu. Eta transmisioa, ez hemen gabiltza transmisioa gora eta transmisioa bera, baina transmisioa eta tradizioa, etxe, Iban Amorantek esaten zuen, etxe zurrunak dira. Eta noizbehinka, hoiei ere lehioak ireki behar dizkiegu. Etxe horrek zutabeak mugitzea behar du. Adibidez, bertsolaritzan, garai baten, ze iraultzaile izan ziren Maialen, Jon Maia, Unai Iturriaga, Jon Saraso eta hauek baztertzeko apurtxo bat, plazatik, baina bai, orduan uste zen bertsolaritzaren amaiera zetorrela, roka, gaztetxea, bertsolaritza inoz baino biziago dago, zergaitik, zutabeak astindu behar direlako. Eta transmisore guk izan behar dugu? Ez, hori argi geneukan guk ere, izan gaitezke gu ere transmisore, baina ume asko haien etxeetan transmisore dira. Ez guk emandako hori ere etxera eramaten dute, eta etxeko horrek ekarri egiten du. Bai? Orduan, kate mailak ez dira goiti berakoak, alborantza ere badoa transmisioa, eta transmisioa zabaldu egiten da. Eta hor oso garrantzitsua da guk ematea, baina guk hartzea ere, zer datorren, ez? Ikasleen gandik eta haien gandik ikasi. Eta horregaitik inglesa badokate begin, began, begun, sin, san, sun, nik asmatu dut beste aditz irregular bat, egon, egin, egan. Bai, egon, lehenengo egote horrek, lurra sentitzea. Egon egin behar du. Ikasleak egon egin behar du lekoa. Etxea auzoa, herria, eskualdea, Euskal Herria mundua. Baina lehenengo sinistu behar du bere inguruan. Arratian, Diman, Igorren, Zeberion, hori da. Askotan gabiz Mesopotamia saltzen, ez. Garrantzitsuagoa da hemengo hau. Etorriko da Mesopotamia, etorriko da Egipto. Bai, baina gurea, badakite non bizi diren, egon. Egin, gero sortu egin behar da. Eta gero, egan, zabaldu, egoak zabaldu. Hor jarri dut, ez? Jon Maiaren txori hori. Kantu bat garelako, Bale, eta bardin, aingura egodunak sortu behar ditugu. Hau, anari asko gustatzen zait, eta erori bai naiz ere gorantze erori naiz. Gu erortzen gara, Euskaldunok beti erori gara, baina gorantze erortzen gara. Hori sinistu, Akatsak egin ditugu 1000, baina beti
gorantzen hortzen gara. Aingura lurrera lotu behar dugula, euskerara, gure kulturara lotu behar dugu, baina gero egoak. Kultura hori apurtzeko dago, eraldatzeko dago. Apur bat, hori ere ondo etorria da, beste hori galdu gabe. Horregaitik, guk uste genuen arratian hori proiektu komun bat sortu behar genuela, guretik, gure ondarez material horretatik. Hor da, hain egon gara mendien artean oso ondo zaindu dugula hori orain arte. Eskerrak, gorbeiari, mugarrari, larraunganeri, hor egon gara, mendez mende, gordeta, eta hori ere ona da, ona eta txarra. Itxaso ez ikustean hori behinka, txarra da. Baina hori gure ondarez materiala, gure esaera zarrak, esaera zarrak landuko ditugu, ze testu ingurutan, noiz erabili behar dira. Eta gainera, eraman kalera. Da guk, erabaki genuen, momentu baten, horiek hiltzatuta egon behar zutela lurrean. Eta hor egin genitu, umearen zentzune, etxean entzune, zuri mesmerora pasoko jatzu, heldut orduko usteldu. Bai horiek testu inguruan erabili behar dira, eta iruditegia ere landu, egin aldi baten. Eta lehen esan duguna, gure erreferenteak, gure ikasleak, gure gertukoak, ikasle horiek agenda hau erabili dute, gero haiek dira protagonista. Haiek jartzen ditugu protagonista, beti, erdigunean. Eta beste helburu bi horiek, lehengo helburu bi horiek, horik izango lirateke guardasol handia, baina gero beste zazpi ditugu, provintzia bakotxeko bat. Euskararen erabilera sustatzea, sormena suspertzea, euskal kulturarekiko atximendu sortzea, adierazpena, kulturdisziplinak, elkarlana, kulturartekotasuna eta anistasuna. Eta joango naiz apurtxo bat lagintxoak emoten, txatalak emoten, ze, klaro, 25 minutuan, 23 urte ezinezkoa da. Baina, bueno, saiatuko naz, zer egin dugun apurtxo bat 3-4 irudirekin azaltzen. Da lehenengoa, euskararen erabilera sustatzeko. Hor sortu genuen marmarka edo, zantzoka edo marmarka, amarmarka. Amarmarka, elemarkak. Azkenean, hizkuntza ere, markatzen gure orbainak dira, gure esperientzia, gure bizipenak, ze bizipen izan dugu euskararekin, nola bizi izan dugu euskara. Hori oso importantea da. Eta hor, sortu genuen 2017 urtean, zantzoka edo marmarka, amarmarka. Hor, amar gertuko, arratiako kulturgile, kirolari, aixialdiko jentea, arratiarrak azken finean, 10 pertsonak esaten zuten segaitik egin duten euskaraz bizitzeko, edo segaitik hartu duten euskaraz bizitzeko autu hori, kostienteki. Adibidez, Kristonak taldeko Peio Artabek, Borja Estankonak, Irati Astondoak, justo kontra ditut, nire langileak kontra. Bueno, hor, segaitik, askotan beste hor gabiltza Frida Kahlo eta beste azaltzen, eta ez dakigu herriko pintorea edo Satxa Jauregin ordan, edo Maider López nordan, edo Dora Salazar, kanpoko hori zelan ekartzen dugun gelara, eta gertuko horiek, auzoko horiek, gure protagonista, benetako protagonistak eta haientzat, erreferente eta eredu direnak egunero ikusten dituzten horiek, ze urrun, ez? Eta hemen dago, egin genuen beste txataltxo bat jarriko, bideo bat egin genuen, hori, markak, ez? Eta aurrera ba. Elemarkak dauzkat bai, hori bai, markatu nauten pertsonak, berbak, irudiak, usainak, tabernakantoiak, elemarkak. Barruan ezkutatuta dauzkat zauriak, orbainak, minak, ezinegonak, markak. Hauek dira gure ingurukoak, arratiarrak danak, eta elemarkak deitu zen. Zantzoka edo marmarka, amarmarka. Amar arratiako kulturgile eta kirolari hor bideo hori grabatu genuen, eta hor agertzen dira
umeak ere pintatzen, horma irudi bat egin genuen, eta Dimako eskolan jartzen zuen 10 marka. Horixe, gero esaten genuena ez, beti oso ondo zaindu behar duguna da gure ingurua, gure eskualdea. Hori da garrantzitsuena. Eta referenteak eta ereduak ere, pintatzeko orduan, beti jarri izan ditugu, ahal baldin bada lehenengo eskualdekoak eta gero Euskal Herri mailakoak. Sormena, fisiologikoa dela esan dugu, edo fisiologikoa dela ez da, Jon, fisiologikoa behar izan bat sortzea. Denok daukagu sortzeko behar izan hori. Biologikoa dela esango nukenik. Orduan, umeak ere, edo ikasleak ere, sortu egin behar dute, egin behar dute. Eta hor beti, agenda honek beti mandu aukera bat, marrasteko, irudikatzeko, poema bat egiteko, idazteko, hausnarketak egiteko, hori beti izan dugu oso presente. Gero horrek kulturaren transmisioa, hemen, bota dira, ni baino gauza ederragoak segurazki bai. Nik, orain dela denpora bat, jarri nuen txio bat, eta arraultza izateko gorringoa eta zuringoa behar ditu. Euskarak, kultura behar du eta kulturak euskara. Euskara gorringoa bada, zuringoa izango litzateke kultura. Da bata besterik gabe ez dago arrautzarik. Batak bestea behar du. Gorringo hori eta zuringo hori. Eta guk oso presente izan dugu hori beti agendan. Kultura. Lehen aipatu da ere detektibe lan hori egitea eta holango agenda baten pertsonai batzuk jarri genituen eta aurkitu egin behar zuten eta kulturaren enbor horretan pertsonaiak marraztu gero. Uste dut Alaia Martin zegoela, Itxaro Borda, ez dut ondo gogoratzen, memoria txarra daukadalako, baina gero ikaslek haien marrazkia egiten zuten hor. Eta beti izan duguna oso presente da nazio ikuspuntua, ez da? Beti ahalegindu gara, Euskal Herriko, eskualdeko jenteaz jartzen, baina adibidez hemen ekarritu aizpak, gogoan daukate Maian Itxoperena, Mai Sarasua, Odei Barroso, beti ahalegin berezi bat egin dugu euskal kulturgile asko dauden honetan, danak aipatzeko, danak sartzeko, eta gure agendan beti egonda hori oso presente. Beti iparra galdu gabe, geureak zainduta ere. Borja Estankona, gure kantaria, beranaia, poeta Igor, orduan beti oso presente geureak oso ondo zaindu ditugu, besteak gero ekartzeko geurera. Urrengoa, adierazpena, adierazpenerako ere tarte batzuk zabaldu izan ditugu. Ontxe dator bideo bat, dekalogo bat idatzi genuen, euskara sustatzeko eta euskara indartzeko dekalogo bat, eta ikasleak haiek jarri genituen bideo hori egiten, testua, dekalogoko arauak ikasi zituzten, eta han jarri genituen, dekalogoko partetxoa botatzen. Hemen adibidea. Garrantzitsuena maitasuna dela. Gurasoen animoa. Interesa eta laguntza. Eragin zuzena izango duela. Gure hizkuntzarekiko jarrera eta portaeretan. Habla y ama. Nuestra pequeña y gran lengua. Listo. Parte sentitzen direnean gehiago maite dute proiektua. Sartu egin behar ditugu, ikasleek parte izan behar dute, hemen haiek dira protagonista, ez gu, haiek, eta haien ekarpenak dira garrantzia daukatenak. Adierazpena egiteko erronkak ere, irrasaioak, aitzaki ematen zigun honek, adibidez agendan agertzen ziren, edukiak zabaltzeko irrasaio baten bitartez diman egiten dute sistematikoki, horma irudiak, eta adierazpena bazaldu gaur, esaera zahar hau, honen testingurua azalduko dizuet, gelaz gela. Hau da benetako praktika bat. Gero kulturdisziplinak ez, beti saiatu gara denak aipatzen, denak aldan einean gure agendan sartzen, hemen adibidez ekarri dut zati bat, adabaki bat, hau da herri kirolak ez, herri kirolak burruse zer dan, txirlorak,
lokotzak leku batzutan, zer da lasto altxatzea, aizkora, harri jasotza, guzti hori, ez? Ze lotuta dagoen gure arbasoekin, ze azkenean baserriko lanak ziran, zelan ekarri ditugun gaur egungo gizartera, kirol moduan, baina testu ingurua ulertu behar da lehenengo, non didaktoz kirol horiek, zergatik altxatzen da lastoa, zergatik altxatzen du horrek lastoa, hori geuk azaldu behar dugu. Da horretarako aitzakiak, nortzut dira herri kirolariak, zelan eraldatzen dabil herri kirola, zelan sartzen dabil modernidade honetan, eraldaketa prozesu baten, baina espadakigu nondi datorren, antzu gelditen da, ez da, urrengoa. Bardin, elkarlana, auzolana, arratian kofradiak egoten ziran, gaur egun seguruak daude, ez da, alkar zaintzeko. Lehen txal bat hiltzen zanean, usokoak kubritzen zuten hori denen artean, txal berri bat, edo zaintza horretan, elkarlanean, auzolanean egiten zan. Okinauen ere uste dut, oraindik Japonian, handaukate bizitza tasarik handiena, horrela alkar zaintzen dira. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta hori ez da oindala asko gertatzen zen gauza bat. Nire lagun baten ama da Enkarna. Da Enkarnak azaltzen du apurtxo bat, zelan egiten duten lan oraindik auzoan. Asko. Lehen amabek bite genien, oinen txukte bidu iruri zen da, boskoineta, da gero nebak, da nire semea, da alabea derranabe bai, ratzean direz. Asko. Igual, janei binten berri dutxik erraz. Janei binten. Da odolanok batzean deba? Ne Bitu. bertzen dut, bai. Ondo. Ne bertzen dut. Eta txorixoak zelan egiten dozu, ez? Lanak zelan egiten ziren auzoan, ez? Oraindik ere gure inguruan hori gordetzen da, baina gure ikasle askok honen barri ez daukate. Guk esan behar diegu hori. Bazegoela mundua ikusteko beste era bat, ez hain individualista. Eta amaitzeko kulturartekotasuna ez, honekin bakarrik, agenda honekin bakarrik, noraino heldu garen ikusteko, azken zati hau, nik ezagutu nuen Filomena Ganatik etorri zanean, eta 3 umerekin etorri zan. Eta gai bat izan zen, agendaren gai bat, superheroiak. Superheroiak, eta nik nahiko Filomenarek semea izan nuen gelan, Jeremia, Alejandro eta Rema, eta orduan esan nion agendan berak agertu behar zuela. Da berak esan ziren, zenen agertuko naiz ni agendan. Da ni bai, Filomena, zuk agertu behar duzu, nik egingo duzut, bertso bat, zuk buruz ikasi eta kantatu, ze kantatzea gustatzen zaio izugarri. Eta orduan, ez da berak gero jaialdi bat egin genuen eskola mailan ere, Filomena ekarri genuen, Igorreko kulturetxean ere beste saio bat egin zuen, guzti hau sortu da artefaktu txiki honetatik. Holako gauza magikoak sortzen dira. Eta honekin utziko zaituztet, uste dut amaitzeko modu polita dela Filomena entzuta eta berak jakingo balu, gero esango diote, Filomena, atzo Jeremiaren urte betetze izan zen, Filomena, Jesus guridin, egon zara gaur. Eskerrik asko. Oi.